Niri ekitaldea iruditu zait kontzientzatzeko ondo etorri dela eta orokorrean pentsatzeko asko eman duela. Ekitaldi honek ematen duena da beste puntu bista bat. Zuk ikusten duzuna da kanpotik, baina hor barrun lan dituna adibidez suhiltzaileak edo osakidetzakoak beste puntu bista batetik ikusten dute. Beraiek praktikoak izango dute eta ikuste duzun nola izango litzake behien azalen jartzea. Segun eta ze erabaki hartzen duzun, ondorio batzuk edo besteak izan daitezke zure bizitzan. Eta alkohola, jaia, parranda eta drogak agian kotxearen bolantearekin lotzen baditugu, arazo kezkagarriak edo latzak izan ditzazkegu. Bizitza asko aldatzeala ulako arriskon batengatik, dake tonteri batengatik beste batei bizitze haustea dakazula. Egin dutena da pentsatu eta guain nahi izateatzen motorrako karneta eta asko eman dit pentsatzeko alkohola eta drogak ezartzea motorraekin juten naiztenean edo hala. Nik ja karneta badakat eta kontu zibiltzen naiz, naiz inoiz parranda baten ez dut inoiz kotxea ematen dola, porque konstiente naiz bizitzak ez dauzkala bi aukera olako zentzutan daula eta bizitza margatu baino lehen norbaite jola, kontu zibiltza beto. Istripu bat izanez gero edota istripu bat ikusiz gero, badakizu zeintzuk diren eman behar ditugun urratsak? Ambulanteari deitu. Bat dira deitu edo esango duzu, ezta? Igual? Lagunduko dizut, alaia, lasai, begira. Labur esan da 3 urratsetan lehenengoko urratsa edo lehenengo pausua hauxe izango litzateke, txaleko islatzailea jantzi eta zirkulazioa etetea. Bigarren pausua, zuk esan bezala alaia, bat dira deitza izango litzateke, datu zehatzak emanez. Istriporen toki zehatza, istripu mota, zauritu kopurua eta haien larritasun maila. Eta azken urratsa, sorospena da. Zehoze berria iruditu zait, nik uste ez da hola bat ere gazki izatekin. Azkenean, publikoarekin interaktualizana uste ematen dela como que sakontasun gehiago gauzari. Sorpresa bat izan da, porque ez genuen espero gukin interaktuatuko zunik, uste genuen bideo bat zala hola, eta ondo da, zoze berria.